Aurrik show bat da, biziklo moduko bat, erabiltzen dira Beijingen kale estuetan eta auzo txikia. Olako biziketan bidaiatzea oso erosoa da, freskotasuna sentitzen da. Auzo hauetatik oso bereizgarri den usaiak daztatzen dituzu, neskak ikusten dira, atxuak arrantza egiten. Bidaiatzeko modu hau politxa da, baina bueno, ez oso azkarra. Ez da azkarra ez, baina ez dakit, badu bere xarma ez? Hementxe gaude, Tianmenen bidea. Nik uste dut nahiko mantxo da bilela, Eta azkenean nik hartu beharko dudala bizikleta, Marino Arrejaleta munduan, eta ni Marinoen odola daramat nire zainetan. Ei, xifu. Buja, os. Orain berak hartu behar aldu, ederra egin dugu. Guazen zuaren bila, guazen lagunak, amets betean, zua, Beijineko zua bilatzera. Txeka, kultua zen Xifu, zaiatuko naiz, lehen bailen aiegatzen, ez? Itxo, 3 erosi bardek, Uste dut Judas alperrik dabilela. Zuzi olimpikoa iritsi da eta Judasen abiadura, eta kirolariaren alderatzen bat ditugu, ez dut uste... Sí. Bueno, ez naizela jatu. Antortxa olimpikoa ja honea ekarri, piztu eta fuego eraman dute. Aitzaki politia izan da zuek ezagutzeko nola mugitu amendik, Beijingetik. Bai, egia da, baina ni zua Euskal Herrian ikusteko ilusioz nengoen. Tianmenen egon naiz, ez dut zua olimpikoa ikusi, baina bueno, nik zu olimpikoa eramango nuela Euskadira esan dizuet, eta horretarako dakat hemen antortxa hau. Euskal Herriera, zu olimpikoa eramatera.